Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta egunon, Goiuri, egunon, Mai. Egunon, Inigo. Egunon, ekipazo. Bueno, gaur pistatxoaren munduko eguna da. Imagina aldezakezue pistatxorik gabeko mundu bat. Bueno, hori ezinezkoa da. Norvegiarrek duela 18 urte pentsatu zuten horretan, zuk aipatu duzun horretan, eta aurkitu zuten irten bidea. Egia, 2008an Azien arka inauguratu zuten Norvegian. Lehengoan eneko kontatu zigun leku honen berri. Bertan mundu osoko herrialdeek Aziak gorde ahal izango dituzte hondamendiei aurre egiteko asmotan. Esbalbardeko munduko azien ganga ingelesez Svalbard Global Seed Vault munduko hazi biltegirik handiena da. Norvegiako Svalbard uhartean kokatuta dagoena. Batzuetan Azien arka edo Azien bankua izena ere hartzen du. 2007ko martxoan hasi ziren eraikitzen eta 2008ko otsailaren 26an, hau da gaurko egunez, inauguratu zuten. Mundu osoko 100 milioi hazi biltzen ditu. Hala ere, biltegiak 2000 milioi azientzako lekua du. Baratza puska, Bai? Baratzean nahi dizut egin Lore gorriz beteta Gaur ondena egeno zurekin Beste planik etzeka Begietan kea, jargi betea Biotza labana eta boran txapela Azalan tintako azuroko klika Daltza egiten zurekin sura pizten Wow, dindon, kexo peru nauzu Biotzate gurra jartzen dik Argau dena torri junetik, Hazi eta zari gara eta ze garrantzitsuak diren artistikoki zerbait erein eta eredu bihurtu diren pertsonak, ezta? Adibidez? Adibidez, Tex Avery. Aha, 1908an jaio zen Texasen Frederick Bean Tex Avery. Marrazki bidizunen egilea, marrazkilari, ahots bikoiztaile eta zuzendaria. Bere ibilbide gehiena Warner Bros. Eta Metro Goldwyn Mayer ekoiztetxeentzat lan egin ezigaro zuen Daffy Duck, Bugs Bunny, Porky Pig eta Chili Willy personaiak sortuz. Tex Averyren eragina 1900 eta 80ko hamarkada eta 50ko hamarkadako marrazki bizidunetatik hasi eta gaur egun arterainokoa da. Eta zuri Goiuri, bururatu altzaizu erein duen inor? Bat baino gehiago. Adibidez? Adibidez, Victor Hugo. 1802an jaio zen Besanzonen Victor Hugo, erromantizismo garaiko idazlea. Antzerkia, olerkiak, saioak eta drama eleberriak landu zituen, eta liburu asko idatzi zituen. Frantsesezko egilerik garrantzitsuenetarikoa da. Les Miserables edo Notre Dame de Paris, Parisko Konkorduna, haren lanik ospetsuenen artean daude. Hiru lanetan gordetzen dira Victor Hugo Euskal Herriaz eta Euskaldunez egindako aipuak, La Leyende Siècle, Leon Cuisi eta batez ere Alp e Pirine liburuan. Herri Euskaldunaren berezitasuna ez espainol eta ez frantsesarena azpimarratu zuen Victor Hugok pasarte askotan. Eta gogoek eta jakin batean Euskaldunen aberria euskara zela ere esan zuen. La langue basque, un patrie je presque di una religion, euskara herrialde bat da, erlijio bat ere badirudiena. Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Pourquoi me faire ce sourire qui tournerait la tête au roi? Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Sur le rêve angélique et tendre auquel vous songez
Oinutxik ereitea, hori bai dela originala, ezta? Oinutxik ereitea, grounding edo earthingari buruz ari zara, mai? Oinutxik ibiltzea gainazal naturaletan osasuna hobetzeko eta naturarekin konektatzeko oso moda omen dago. Naiz horretaz ari Goiuri. Bere emanaldietan oinutxik abesten zuen eta eredu bat izan zen artista bati buruz ari naiz, Sandy Shaw. 47an jaio zen Erresuma Batuan Sandy Shaw abeslaria, bere emanaldi gehienetan oinutxik abesteagatik ezaguna, 1960ko hamarkadako ingeles abeslari arrakastatsuenetako izan zen. 17 urterekin hasi zuen bere musika ibilaldia. Sylvia Black abeslariarekin soularen eraginpean sorturiko pop estilo leun eta zuri berezian nabarmendu zen 60ko hamarraldian. There's gotta be a little rain sometimes. But when you take, you gotta give. So live, let live, or let go. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could promise you things like big diamond rings, but you don't find roses growing on stalks of clover. Rose Garden Joe South kompositoreak idatzitako abestia da eta Lynn Anderson country musika abeslariak ezagutarazi zuena. Abestiaren bertsioak artista askok egin dituzte, besteak beste Sandy Shaw eta Duncan Dunek. Badago abeslari bat zeinaren abestirik ospetsuenak beste artisten bertsioak diren. Badakit norden, country musikaren baratzean beste inork baino gehiago ereinduen norbait da, ez da mai? Country musikako pertsonaia garrantzitsu bat, eta ez dakit nori buruz ari zareten? Ez dakit ba. Oi, eta posible. Entzunaren bertsio hau eta ea ezagutzen duzu Inigo. An old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged skies and up a cloudy draw. Their brands were still on fire and their hooves were made of steel. Ghost Riders in the Sky, azka cowboy legend Stan Jonesek 1958an idatzitako country abestia da. 50 artista baina gehiagok grabatu dituzte klasiko honen bertsioak. Ba, Inigo, musikan ziklopedi bat zara, baino badakizu norena den bertsioa, ala ez? Zalantzan jartzen nauzu mai, hori bakarra da, Johnny Cash jaunarena. Mila 1932an jaio zen Arkansasen Johnny Cash country, gospel, rock and roll eta rockabilly abestien konpositore izan zen eta country musikaren ordezkari handienetako bat. Naiz eta bere azpigenero musikal propioa sortu zuen. Cash bere ahots sakonagatik zen ezaguna, bere taldearen, Tennessee 3 taldearen boom chika boom soinu berezgarriagatik eta arropa ilunak janzteagatik. Eta horrek beltzez jantzitako gizona ez izena eman zion. Ohikoa zen berarentzat kontzertu guztiak esaldi soil honekin hastea. Hello, I'm Johnny Cash. Koko bezala. Kaixo, John Cash. Hona hemen eragin handia izan zuen beste gitarrista bat. Asmatzen duzuen Hungariako musika herrikoia eta jazza fusioan espezializatutako gitarrista da. Hungariako musika herrikoia eta jazza? Buah, ez daukat ideiarik friki hutsa zara Inigo. Zango nuke. Gorde izen hau Gabor Szabo. Gabor Szabo, ea zer dioan internetek, Gabor Szabo gaurko egunez hil zen, 1982an. 14 urterekin hasi zen gitarra jotzen. Eta diotenez ikusleak liluratzen zituen bere estiloarekin, nolabait hipnotizatutak gelditzen ziren. Zer moduz zinemaren baratzara joaten bagara beste ereile bat ezagutzera? Beste ereile bat zinean, zein? Bueno, asmatu, 100 film baino gehiagotan parte hartu zuen eta Frantziako humorista ospetsu eta maitatunetako bat izan zen. Italian ere,
Osuspetxua gainera. Aha, eta nazioarteko ospea lortu alzuen Giovanni Guaretxiren izen bereko liburu sortako protagonista den Don Camiloren paperari pantailan bizi eman zionean. Nola? Bete-betean, mai, Don Camilo herriko apaiz bat da, etengabeko eztabaidan ari dena bere lagun Pepone alkate komunistarekin. Baina nik ez da egin norra raiota zari zareten. Nola ez? Fernandel komedia aktoriari buruz. Fernandel 1971 hil zen. Aktore oso ospetsua izan zen Frantzian eta Italian eta abeslari herrikoia bazen ere. Diskografia garrantzitsu bat utzi du eta nere kanta famatuak izan ditu. Quelle famille, pourquoi dans tous ces gens-là sont comme ça? L'oncle, la tante, les neveux ne se connaissent plus entre eux. Ils se mélangent, c'est curieux, compliquant tout à qui mieux. Oh la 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 la. Beno, Fernandelek 100 pelikula egin zituen, baina guk 1127. saioarekin hasi behar dugu. Imanol Suso zirko artistarekin hitz egingo dugu. Aurten Xixongo Feten jaialdian euskal artista ugari daude eta Imanol bertan izan da zirko zaurre konpainarekin. Nahi alkorta izango dugu berriz gurean. My Voice, My Choice mugimenduari buruz hitz egingo dugu. Eta zozketa ere egin beharra daukagu. Aria taldearen Donostiako kontzerturako 2 sarrera dauzkagu eta irabazleak gaur iragarriko dugu. Eta atzo ez genuen doinuetatik garatago tarteaz gustatzeko aukerarik izan, beraz gaur egingo dugu. Zelaiak, baratzak eta lorategiak pres baditugu, hasi egingo gara edo zer. Ez dira hasi guztiak ernetzen. Baina ernetzen direnek normalean fruitu onak ematen dituzte. Egunon pistatxo zaleok, Otsaiak 26 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiega pozo egunon. Egunon guztioi, guazen ereitea. Eta zuekin entzuleok Goiuri ezei zarandi egunon. Egunon. Orain mukiekin, Bai, mukizua naiz. Izketan ari zaizuen Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1127 du, Otsaiako 26 ditu, goizak 10 eta 20 pasata dagoeneko, eta hemen 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Bueno, besan da, 4 gaude hemen, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Beste musu bat atera zen garesti, beste harri bat bihurtu zen mendi, beste besarkada bat abueltan nabil, txikitatik irundiko jartzunea, argalaziok bengo jaten aldek etxian, denak baloi baten atzetik tanik alian, desberdinen hilaran binon ere bidean. 20 piko urte bizkarren temen gaude, itxura txarra eta bihotzona badakite, zemataldiz erori zinen persionen menpe, irrifar batez arazo guztiekin dantzatzen, Bizitlen asko azalinta den aurretik, epaitu nahi bai koinetako hauek jarri, zirkulu itxia ez dago sekretuik, dena esaten dugu begirada batekin. Zenba denbora pasaden betiko mamua betiko kalean, atzoko musuak, Espainian dizdira, kanpaien
egin doinua lagunek keinuak tragoa zeruan Zenbat denbora pasaden temendigo dela betiko lekuan Hogeita piko urte bizkarri entemen gaude Itxura txarra eta bihotzona badakite Zenbat aldiz erori zinen presionen menpe Goizeko 10:24 eta guk maite duten tarteari leku egin barko diogu, baina tira, Bengoren azken lan ari gara entzuten, baina gaur bertan beste bat dator. Bueno, hau urtarrila bukaeran kaleratutako hemen gaude da, baina Olaia Intziarterekin kolaborazio esperotakoa argitaratuko dute gaur gauean. Uste dut 12etan, edo akaso lehentxeago bideoklipa. Ez daukat ziur zeurretan izango den, baina gaur bertan entzunal izango ditugu, azken asteetan ere hori bili dira. Saretan horri bolo-bolo nola baite oi hartzun pixkat eman nahiean, eta biharko saioan akaso entzun izango dugu. Baina guk txatera begiratu ere egin behar dugu, egun on, ze ederra larun bateako plana daukat ahoz-aho mairekin, eta hainbat magoekin gerortuko dugu tartetxoa, ahoz-ahoren azken aste honi erreparatzeko eta datorrenari ere begiratzeko. Nire maite duta da, oso ederra dela kulturzazten ematen dizkidaten sorpresak. Bihar beste zozketa bat, antzerkirako sarrerak, eta tira, asko insistitu behar da batzuetan, gauzak lortzeko. Dantzan 38, nik ezagira zein den gure dantzaren puntuazio parametroa. Mai honena, Inigo ere bai, Goiuri 16. Egunon gaztiak, diote mendik egunon, gaur oso pozik nago, zelako energia daukazuen, eta Janus Lesterren lan berria hori ere badator, beraz, 2026 haue emankorra izango dantza, 2016aren sentsazio termikoa duen urte honek, badirudi izango dura emankorretik. Badirudi, baina ez duzu sentitzen urtero hori gertatzen dela? Ez pentsa, bereziki. Bereziki? Bai, zen Merkurio retrogradon dago. Orain ez dago Merkurio retrogrado. Ez, non dago Merkurio. Eta gainera ez da esaten Merkurio termometron. Nola da. Baina orain gara horretan gaude. Ai, ama. Ez, hori pasazan, ez. Baina, denbora guztin. Inigo. Zer? Gaur hasiko da urteko lehenengo Merkurio retrogrado. Justen, banikin alik zerbait? Nola eragingo dio zure emozio, harreman eta erabakiei? Gaizki. Dio kosmopolitanek. Nahiko retrogrado badago mundua dagoeneko, nahiko kosmopolitak bagara gu ere, baina niri Merkurio atzerako jonek, ez dit graziarik egiten, Justen nola banikin nik zerbait. Eta badago Merkurio progresista, edo bakarrik retrogrado. Goizeko zortziak dan hemen Portalin bakarrik zuretea itxoiten Beste egun bat nozela zuga Guk ere maite duti heldu beharko diegu. Mai Gorostiaga Pozo, zure maite duta presaldaukazu? Nola saltzen naizen. Maite ditut aurkikuntzak. Maite ditut aurkikuntza zientifikoak. Maite ditut aurkikuntza zientifikoen albisteak. Ni txikian nintzenen, txikitatik, amak gordetzen zituen horrelako albisteak, ez? Aurkikuntza bat esan deztakin etxea iritsigi eskolatik eta rekortea hor eta karpeta baten saltzen genuen. Eta azken egunetan, aurkitu ditu desente. Tafaiako la zelada, muinan edo agertu da zeramikazko ontzi bat, eta ontzi horren barnean gordeak zituen kobrezko zenbait lingote, esate baterako, edo planeta txiki bat aurkitu dute superlurra diotenez, ez dakinun, bi dinosaurio munduko txikiena, Patagonian oiasko baten tamainakoa, beste bat Saharan, 13 metrokoa, espinosaurios bat krestaduna eta guzti, eta ez dakit, aitzaki ona nire semearekin hitzaiteko, pixkat irudimena lanean jartzeko, eta abarrez, eta izugarri maite ditut horrelako albisteak, beraz, maite ditut aurkikuntzak, aurkikuntzen albisteak, eta horrelako mobidak. Egun argiedo grisei bakarrik abesten Bakarrik, bakarrik, Hemendikan bakarrik nazelago Bakarrik, bakarrik, Hemendikan bakarrik nazelago Da zure deia mobilan, tan hartu gabe Zalantzak burun Eta zure maite dutago, Juri? Begiran ere maite duta da jolas bat.
Eta ez da jolas bat, eros dezakezuna jostailu dendetan, ez da jolas bat sortu dezakezuna etxean baloi batekin, ez. Adikzio bat daukat, jolasak izena du prestatu oposaketak zure lagunekin. Kontua da, nire mutil laguna ari dela oposaketak prestatzen. Eta oposaketak prestatzeko sortu dituela berak bere apunteekin flashcards batzuk, ez? Txarteltxo batzuk, eta alde batean dago galdera, eta beste aldean erantzuna. Orduan, norbait behar du galderak berari egiteko. Eta orduan, nik egiten dizkiot, eta berak erantzun egiten dit, eta oso ondo, ari naiz pasatzen, ze bereziki, maite dut, ikasi behar ez izatea, bera ikasten ari dena. Ze galdetu behar dizkiot adibidez. Nik esaten diot. BI 122, eta berak esaten dit. Hori zara, errepide bat? Loiutik Zornotzara doan errepidea. Eta orduak gero, BI 263. Hori da, eta megaparketik ateratzen dana, justo eta joaten dana, ez dakiz zer. Eta divertigarria da niretzako galderek egitea, baina are divertigarriagoa, erantzunak jakin beharrez izatea, baina tortu behar dizut, oso ondari naizela pasatzen prozesu honetan, eta aizu, entzulei deialdia egin nahi diet, inguruan jendea badute, oposaketak prestatzen ari dena, eskaini zuen burua laguntzeko, eta bihurtu dezakezue prozesu hau, oso zamandikoa izatetik, beste egit, harinagoa izatera. Nik maite dut, uzut inoiz hau, ziurnik saiontatik kanpo esan dudala ez, maite dute kausa bati asko ematen saiatu eta kausa horrek gehiago ematen dizunean bueltan ez. Eta niri hau, Saharar herriaren gatazka eta kausarekin askotan gertatu zait. Uste dut bizitzan eman dugun, Postal Kolekzionistak proiektuarekin bizitzan eman dugun kontzerturik bereziena Daglako kanpalekuetan izan zelan, Ilunabar batean dunetan, Betuztan Morla taldeare antzen eta Fisajara zinema jaialiaren baitan aritu ginen. Uste dut Postal Kolekzionistak taldearekin orain arte, nolabait, jo dugun edo egon garen espaziorik handienetakoa ere, kursal antzokia izango dela, ziurrenik larun bat honetan Euskalduna jauregiarekin hori zertxo bai gaindituko dela, uste dut Euskalduna kursal baino pixka bat handigoa delako, baina honen baitan eta bihar irratsaioan enaiz egongo, beste gauza xelebre eta berezibet gertatuko da, bihar Eusko Legebiltzarrean jotzen ariko gara, Frente Polisarioari jotzen ariko gara, Seaten gobernu legitimo horri, 50 urte betetzen dituen gobernu legitimo hori kantatzen ariko gara, eta egia esan oso gauza berezia suertatzen zait, enuen inoiz pentsatuko Eusko Legebiltzarrean kantatuko nuenik, ziurrenik ez dut uste beste hitzakirik topatuko nukeenik Eusko Legebiltzarrean kantatzeak zentzurik duelik, zentzua duela pentsatzeko, baina bai, kasu honetan, Saharar gatazkak kudeatzen duen talde politikoen edo multzo politikoak, hainbat alderdi daudelako bertan, proposatu zidaten eta bihar goizean antxe eriko gara, Saharar gatazkari eskaini izan dizkiogun kantuak eskaintzen, bestelako dinamikaren bat ere egiten, eta egia esan, gauza polita iruditzen zait, beti ipatzen dudalako, ez, Sahararen alde egin ditugu kantuak, egin ditugu enkarguak, egin ditugu kontzertuak, jo dugu behar izan denetan doanan eta hemen, liburu aurkezpenak, danakoa, baina orokorran sentitzen dut, nolabait mugimenduak eta militantzia horrek bueltan askoz gehiago eman digula, eta, nolabait zorioneko sentitzen naiz alde hortatik.
Nahi alkorte egunon? Egunon, Zer modu zaude? nekatuta. Nekatuta altzaude. Goiz jaiki naiz. Espertoarekin arazoak izaten dituzue batzuk. Zure maite duta prest aldaukazu? Ba, maite dut hilabete asko edo urte asko zuloan egon ondoren berriro biztirik sentitzea. Ze gauza ona. Ba, entzuleok burutik taldearen magoak badaki honekin egingo dugu rengo minututxoa, eta segituan nahi alkortarekin murgilduko gara gai seriagoetan, baina horren aurretik ere gogoratu ariaren zozketa egingo dugula segituan, eta dagoeneko, ba, zozketan parte hartzeko garaia amaitu zaizuela, Goiuri, badauzkagu dagoeneko parte hartzaileak Boltsa bat prestatu dut. oso ondo. Baina esaten den esku inusente edo zintzori. Nahi alkortari eskaio zuzuk esku inozente bat. Bueno, esku zintzoa. Zuri eskaini behar dizu nahi nago. Ez dakit, norden hemen zintzoagoa, bat ja, tira. Daude papertxe batzuk eta zuk atera behar dituzu. Horrenik ez. Ah. Atarian kotxe bat Larrian literan Traba gisa utzita Bagajetzat zerra bat Zerra beraren markat Mailaren hankazpitan Angelikoa da baina Inorien zaio atxola Traban utzita da boka Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuliok, bai, Ariaren kontzerturako sarrera biditu zozkatzeko eta azken egunetan aukera eman dizuegu parte hartzeko. Galdetzen genizuen zein herrialdeek inspiratu duen nolabait Aria, Euskal Herritik haratago noski, bere sorkuntza musikalean. Pentsa, bere diskoei begira jartzen bagara, bere azken lanean urdinen badago kantu bat anime perdute izena duena. Bere aurreko diskoari erreparatzen badiogu ere, badaude nolabait erreferentziak horrelako Italiako kantu, Il Dolce Far Niente eta bestelakoak. Erantzuna eman dezu? Bai, noski. Ara, bale. Oraintxe atera barritugu irabazleen. Bai, egia da, pentsatzen hon gehiago jolastu bertzeluela horrekin. Bale, barkatu. Entzuleok, herrialdeen malabarearekin hasiko gara. Federico Cossafai! Italian bizi izan zen Marina Landa, italiera gainera ederki menderatzen du, eta italieraz kantatzen du, bere abesti pare batean edo, hor badaude referentzia horiek, eta horrexegatik erantzun zuzena Italia zen. Asko harritu nau, jende asko erantzun duela Peru. Jarri genuen, aukeran, Italia, Frantzia edo Peru. Eta aukerez banago Marina baita Frantzian egondakoa da, edo Erasmus edo lako zerbait Parisen egindakoa da, eta orduan, Frantzia aukeratu dutenek, nahiko ondo baita ere ez dira hain gaizki ibili. Baina Peru, ez dakit zergatik, jenderi iruditu zaio Peru zela erantzun egokien, Tira, asmatu duzuenon artean nik egingo durun eskuzintzo. Venga, bai. Ez dizugu inoiz uzten, gaur utziko dizugu. Badirudi hemen ez dakit, nik... Bide batez, boltxatxo hau nekane altzelaik ekarri zigun, eta zozketetzarako oso proposa da orain. Zenola, ez den gardena, ez da ikusten barruan zer dagoen. Da polita da. Da polita da? Hemen paperak daude. Ondo erantzun dutenen izenak daude hor. Vale... hau bai, ikusten dute hemen lekukoak dauzkagu nien agola begira, Vale, atera dut papertxo bat. Vale. Tori poltsa. Eskerrik asko, hemen izen gehiago daude, Irati Jaure. Badakizu Irati Jauren orden.
Ez, nor da Irati Jaure? Musikaria da. Bigarren kafean entrevista akustikoa egin zen. Irati Jaure? Baina bere proiektuak Irati Jaure izena du? Ez. Karena izena du Irati Tarren proiektuak, bueno, bi Irati daude proiektuan, eta bai, nolabait bigarren kafean entrevista akustikoan egon ziren, eta oraintxe sorkuntza prozesuan edo zertan ari diren, baina Irati Jauri tokatu zaizkio, Marina Landa ikusteko bizarrerak. Zer mai? Taldearen izena Aria esango nukela bai Italiatik dator, operan Aria esango nukela, jatorrizko Italiatik dator, ez? Bai, esan, baina ez dakit inoiz Marinari galdetu diogun, hau? Pentsatzen dut, baietz, berak ere entrevista akustikoa egin zuen, hemen bi aldiz egon da gurean. Izango da, bai. Dantza egingo duzue, dantzaren iraultza honekin, bertaratzen zaretenak, eta baita Irati Jauregi bera ere. Beraz, gozatu. Donostiara larun batean zoazten guztiok, eta baita, Irati Jauregik ere. Goizeko 10:40 minutu oraintxe, puntu-puntuan, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zerbaitetan sinestu, nahi nuke baina, zakar da giroa. Ez baietan ainestu, dator oraina, azkarregi goaz. Gerorik balego, norantz da, egorik balego, gorantz da, erorita gero, gerorik balego, Nahi Alkorta egunon berriz ere, gaur ere gurean zara, eta tira, ez dakit, azken asteetan hautsak arrotzera kontzeptua oso zure egin duzu. Gaur ere gaia mardula da nolabait esateko, eta gainera, egunerokotasun edo, egunerokotasunari oso lotuta daukaguna, gaur bertan jakin barko nukelako zer gertatzen den edo noradoan, lehen ere aipatu dugun proposamen edo mugimendu hori bera, abortuaren gaiaren inguruan hitz egin behar dugu naia. Abortua hitz egingo dugu eta urduritasun handiarekin oraindik ez baitugu ebazpena jaso. Eta martxora iristear gauden honetan, dagoeneko hasi gara poliki-poliki instituzioen eta marken moretze artifiziala somatzen. Bat-batean, martxoaren 8 bueltan, urtero bezala, jendarte feminista bat daukagula eta dena ongi dagoela performatzera jolasten hasiko gara. Borroka feministaren mugarri sendoetako bat kontrazepziorako baliabideen normalizatzea eta aborturako eskubidearen defentsa izan dira. Gure gorputzen autonomia ezin baitugu ulertu eta ezin baldin bada inoiz gauzatu ama izan nahi dugun edo ez erabakitzerik ez baldin badaukagu. Haurdunaldi bat saiestu edo eteterik ezin baldin bada eta ezingo dugu erabaki. Ez dira hainbeste urte igaro, Bidasoaren hegoaldeko emakumeak abortatzera ibaia gurutzatuta edo Londonera joaten zirenetik. Ez dira hainbeste urte igaro ere, abortatzeko teknika ez seguruak elkarri belarrira xuxurlatzen genizkionetik. Eta oraindik ere gertatzen ari da. Abortua ez dago denon eskura modu doakoan, seguruan eta irisgarrian. Eta abortatzeagatik emakumeak hil egiten dira.
Amnistia internazionalen datuen arabera munduan 700 milioi emakumeek ez dute abortu segurua eta irisgarrirako eskubiderik. Haurdun geratzeko adinean gauden emakumeon munduko 41%ak ez du erraza abortua segurua izatea. Eta abortatzea zigorturik dago edo oso baldintza zorrotzerara mugaturik Nicaragua, El Salvador, Dominikarra Errepublika, Malta, Andorra eta Polonian besteak beste. Ameriketako estatu batuetako 19 estatutan praktikoki debekatua dago abortua. Eta Tennesseen adibidez, heriotza zigorrera kondenatua izateko arriskuan daude emakumeak eta kartzela zigor luzeetarako abortua laguntzen duten profesionalak ere bai. Italian, zenbait eremutan medikuen 85% ez du aborturik eskaintzen, eta gobernuak aktiboki abortuaren aurkako jarrera du. Polonian gainera, une honetan osasun arrazoiak direla eta abortua behar duen eta ospitalean dagoen emakume bat dago. Bertako medikuek hilabete daramate uko egiten bizitza salbatuko lioken abortua praktikatzeari, eta emakumearen heriotza arriskua orduz ordu igoz doa. Egoera kritikoan dago. Abortuaren aurkako ekintzaileek ospitalea eta inguruak hartuta dituzte, eta tamalez, hilko balitz, ez litzateke antzeko egoeragatik hiltzen den lehena izango. Lela hiltzen bada, ez da heriotza naturala izango. Aborturako eskubidea mugatzeak ez du inoiz abortu kopurua gutxitzen. Aldiz, arriskua nabarmen areagotzen die emakumei zein neskatilei abortuaren konplikazioaren ondorioz osasun larriak izateko, baita heriotza arrisku larria ere. Oinarrizko eskubide gisa abortua onartuta daukan lehen herrialdea Frantzia izan da, eta hori 2024 urtean lortu zen. Europan, 20 milioi emakumek ez dute abortu seguru eta irisgarrirako eskubidea bermaturik. Eta eskubidea Europa osoan bermatu ahal izateko My Voice, My Choice kanpaina mugarri izaten ari da. Abortu segurua eta irisgarria ez den tokietan bizi diren emakumei, Europar Batasunak baliabide ekonomikoak eskaintzea eskatzen dute modu eraginkorrean emakume horiek beste herrialde batzuetara abortatzera joan ahal izateko. 3 urtez, Europar Batasuneko araudi guztiak zorrotz betez, kanpainak bere bidea egin du. Egitasmoak Europar Parlamentuaren babesa jaso du, 10 herrialderen erabateko babesa, 1 milioi bat sinaduratik gora, 170 erakunderen babesa, 1 milioi bat emaginen babesa eta nazioarteko legegile eta abokatuena. Gaur da, Europar Komisioa bere erantzuna ematekoa. Eta orain arte, emakumeon oinarrizko eskubide baten alde egin den nazioarteko lege kanpainarik garrantzitsuenentzat jotzen da. Azken egunak oso mugetuak izan dira eta kanpainako arduradunek adierazi dutenez, astearen hasieran iturri fidagarrietatik jakin zuten ebazpenak ez duela kanpainak eskatzen duenaren aldeko zentzurik izango. Ez litzateke diru partida eta neurri zehatzik hartuko Europar emakumeek abortu seguru eta irisgarrirako eskubidea bermaturik izan dezaten. Azken orduetan aldiz, emakume eta erakundeen presioaren ondorioz, baiezkoaren inguruko zurrumurrua ere zabaldu dela diote. Kanpainaren beraren legezkotasuna ere zalantzan jarriko denaren zurrumurrua zabaldu da. Eta arduradunek adierazi dutenez, arautegia zorrotz bete eta juridikoki egokia da. Hainbat legegile eta abokatuk azken orduetan zilegitasun juridikoa azpimarratu dute. Kanpainaren ibilbidea ariketa eta ahalmen kolektibo eta demokratikoaren eredutzat jo dute. Eta ez bada neurri zehatzik hartzen, lanean jarraituko dutela adierazi dute.
Urduritasun handia dago une honetan Bruselan. Euskal Herrira etorrita, oraindik ere abortatzea erabakitzen duten emakumeek hilabeti klinika pribatuetan egin behar izaten dute osasun publikoak ere bertara bideratzen gaituelako. Gainera, klinika horien inguruetan ultrakatolikoen presioa jaso behar izaten da eta errugabe jotzen ditu justiziak salaketek aurrera egitea lortzen dutenean. Osakidetzak iaz adierazi zuen 2026an abortuak bere sarean areagotzeko saiakera egingo zuela. Bere esku ez balego bezala akaso. Emakumeen erabakitzeko ahalmenaz eta autonomiaz ari gara. Bakoitzak egin beza une bakoitzean, nahi, behar eta ahal duena. Ez dugu ahaztu behar abortatzeko eskubidea izateak ez duela inor abortatzera derrigortzen. Eta oinarrizko giza eskubidetzat jo beharko genukela, emakumeak behintzat giza eskubidedun ulertzen baditugu. Bideak itxi, zutik pixagiten ari zirenen kalean. Geuk okupatu, gordintasunari atzaio musurik zor. Bake horren aurka hemen. Onarten zuleok Naia Alkorta lezgarairen zutabeago izeko 10:40 minutu, Naia Alkorta. Eskerrik asko eta jarraituko dugu gertutik. Urrengo minutuetan ez palin bada egunean zehar informazio zerbitzuetan ea zein den nolabait mugimendu honen guztiaren inguruaren emaitza modura espero dugun erabaki hori. Eskerrik asko. Bekoteak lanak, sukaldeak aitak, alkilerrak kulpak, bulegoak mugak, betikoan oizarte da beti. Gurea ez da, partxe hot bat sisteman, gurea ez da, hitz bat gehiago leman, gurea ez da, gurea ez da, gurea da sualdena. Bake horren aurka hemen, azken boteretzen zerbait bada, bilbidezka bat ikusten da, lubaki honetatik. Bake horren aurka hemen, azken boteretzen zerbait bada, bilbidezka bat ikusten da, lubaki honetatik. Ikusten da zu haudena, lubaki honetatik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere.
Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Entzuleo, kementxe gaude 5 minutu eguertiko 11etarako, Goiuri aurten korrika ibiltzeko asmorik balduzu. Korrikan beti, egiten dut korrika metrotxo batzuk bada ere, baino ez nago ni sasoi honean horrela kilometro luzeak egiteko moduan, baina korrikan parte hartzea, txikitatik egin dugun zerbait izan da, eta aurten ere, prest, ez zait ordutegia gehiagi gustatzen egokitu zaiguna hemen inguruan, baina hori du korrikak ez da, batzutan oso ondo, goizean goiz, lehenengo orduan egokitze zaizula, lanera etorri aurretik, korrika saiotxa egitea, edo larun batez, eta orduan ospatu dezakezu, egin dezakezu korrika, eta gero bazkaltzera joan lagunekin. Aurten ez zait hain ondo ordutegia hain ondo egokitu, baina egingo dugu korrika. Hori bai, lekukoan nik ez dut eramango, Ez? Ez. Ze tristea, ez? Ez, a ber, zenbat lekuko daude, ez dira inbeste, Ez, baina ez dakit zu Tolosako erregina izaki, igual egokitu beharko litzaizukela edo. Baina gizu erregine ona izatea badela baita ere, ez dakit, zure azpitik daudenak zaintzea, eta nik hori erreginak ez direnei usten diet. Nik ez dakit lekuko eraman behar izango dute, baina Garazi Kastaino lankidea eta Zaloa Badiola lankidea korrika oso gertutik jarraitzen ibiliko dira, eta eurak kontatuko dizkigute, korrikaren egunetan hainbat eta hainbat xehetasun programazio berezia eta jarraipen berezia emango baitzaio etxe honetan korrikari, eta guk eurekin bat egiteko aukera izango dugu, hoietan, goizeko 10:00 maite duten ostean, bat egingo dugu korrikarekin, zer gertatu den, azken orduak, gauan nola igaru duten, eta gauza guztiak ezagutzeko, eta esan da bezala, Garazi eta Zaloa, antxe izango ditugu, lehen lerrotik gauza guztiak kontatzeko. Tikan mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranduaren negaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik. Gure korrika ibiliko gara, dio gure txatean Gorkak Edita Brokosek ere agurtu gaitu egunon, naia egunon maja barkatu hori zugu ikusi lehen, eta naia ja joan da, baina naia joan da hemen liburu ale bat eta pasta batzuk utzita. Pastak dira? Akaso, ez dakit. Agian teiak? Bai, zan daiteke, unboxing inbarko dugu. Hori ere unboxing da, bai. Orain bertan? Bai, mesedez, bai ere. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Egingo dizut ASMR. ASMR badakizue dela horrela bideotxoak jendeak egiten dituenak berez ikusleak erlaxatzeko, baina batzuetan amorroa ematen dute, ASMR egingo dizuet.
suabe gogo, Juri. Gehiagi iruditzen. ASMRPJK izan da. A ver. Ui, etzai gustatzen niri zarata hau, Niri bai. Ados, paperak enduta, eta hementxe... Ai. Zerazu, labana? Noztu, bai. Giltza batekin nahiko izango duzu, Juri. Giltzarekin, noski. Hori. Noski. Zabaldu hori. A ver. Ze suspense. Bueno. Juri, kontakizuna egin guzu. Berkatu, arazoak izaten ari nintzen, baina mendago kaxa, berriro. Horrela bai, edo hau ere azkarregei. Horrek, ematen du, zalduna larreetan barren urbildu zen gaztelura. Gotorlekuan denak prest ziren defentsa lanetarako. Pastak! Entzuleok, guk pastak iriki berri ditugu, eta zen momentu egoki eta ona, azken ordukoaren bila, Bilboko estudiotara bide egin, eta horrela, haua bete ale izateko. Beste bat gara, bastak jaso ala, nola, Bilboko estudiotara helarazten, itxaso lehon, baina gaur, behintzat gure pastarik gabe egin barko duzu eguna. Kaixo, egunon, bai pastarik gabe, baina azken orduko batekin, enplegu erregulazio presidenteari buruzko bileran batzordeari laguntzeko, Tubor Reunidoseko langileak Bilbon mobilizatu dira gaur goizean bertan, Euskalduna Jauregiaren inguruan, izan ere, bilera bertan egitea erabaki du enpresak Amurrioko lantegiaren ordez. Han izan dira orain arteko topaketak. 8:30 baino lehenagotik langileak biltzen hasi dira Tubor Reunidos borrokan kaleratzerik ez zioen pankarta baten atzean. Batzordeak zehaztu duenez, 300 langile baino gehiago joan dira Bizkaiko hiriburura protesta horretan parte hartzera, 24 orduko greba egun berri batekin batera, eta Amurrioko langilek jarraipen osoa egin diote. Deialdi hori Trapagarango lantegian ere planteatu da, baina kasu honetan ESKak eta LABek. Andres Garzia Arabako lantegiko batzordeko presidentea pozik agertu da langileek ordezkari sindikalei laguntza erabaki dutelako bilera egiteko lekua aldatu den arren. Edo nola doazela ere plantilla etorriko dela gaineratu du. Garziak adierazi duenez, astelen honetan bilera tokiz aldatzearen harridurarekin topo egin zuten eta batzordeak ez du ulertzen, izan ere bileraren bat Trapagaranen egitea proposatu zuen eta konpainiak uko egin zion aktan Arabako fabrikan egin behar zirela jartzen zuela argudiatuta. Azkenik enplegu erregulazioko espedientearen inguruko bilera goizeko 10:00 hasi da, duela ordu bete inguru, eta ordu bat erdietan beste bat egongo da lanbaldintzak aldatzeari buruz. Langileak Euskalduna Jauregiaren aurrean bilduko dira eguerdiko ordu bit erdiak arte. Eta bestalde trafikoari dagokionez aipatuko dugu autoistripu batek hainbat kilometrotako autoilarak eragin dituela Txorierriko igaro bidean gaur goizean, Lezama parean, ez beharra Barakaldorako noranzkoan gertatu da, entzuzen Bizkaia 24ko 24. kilometroan, eta esan dezakegu dagoeneko istripua eta baita autopilaketak ere amaituta daudela, hortaz garbi dagoeneko Txorierriko igarobide hori, besterik ez oraingoz eta 12etan jarraituko dugu informazio berriarekin. Eskerrik asko itxaso, guk aurrera egingo dugu, eta lehen aipatu dizugun bezala, atzo ezin izan genuen Gartxotun zain letonaren doinuetatik haratago behar bezala gozatu, behar bezala ez genuen zuekin elkarbanatu, berarekin, ordu bete luzez aritu ginelako bizirik gaude lan berriaren inguruan, baina oraintxe bai, txanda izango da Gartxotun zain letonaren doinuetatik haratago gozatzeko entzuleoko. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Blind Pilot izeneko taldearen 3 Rounds and a Sound kantua izango da. Folk indie taldea dugu, Blind Pilot, estatu batuetakoa, eta esango nuke beraien melodia oso gertukoak eta oso beroak direlako, eta beti bezala barnerakoiak diren hitzak dituztelako direla ezagunak. Azken aldia dudan joerari jarraiki, gitarra akustikoak nagusi dira, perkusioa suabe xamarra, eta esango nuke koro oso oinarrizko, baina
bereziak. Beste behin elementu hauekin gertutasuna lortzen du Blind Pilot taldeak. Izen bereko, hau da, 3 Rounds and a Sound izeneko albumean, aurkitu dezakezue kantu hau, 2008koa da, okerrez banago, eta ona ekarri nahi izan dizuet, izan ere taldearen kantu ezagunenetarikoa, akaso, edo ezagunena bestela. Eta letrak norbait edo zerbait galtzearen inguruan hitz egiten digu, aldaketaren behar horretaz, eta denboraren igarotzea onartu behar dela ere, esaten du. Lerro artean. Musikalki berezia da niretzat, esango nuke oso lasaia dela, baina oso intentsua emozionalki, eta beste behin kantuak alako esperantzaz betetako melankolia edo tristura dakarrela esango nuke. Beraz, ea gustatzen zaizuen, asteko lehen gomendio hau, esan bezala Blind Piloten 3 Rounds and a Sound. Our song, they're playing our song. Can you see the light? Can you hear the hum of our song? I hope they get it right. I hope we dance tonight before we get it wrong. And the seasons will change us new, but you're the best I've known. And you know me, I could not be stuck on you if it weren't true. My eyes were dark till you woke me and told me that opening is just the start. It was. Now I see you, the kingdom come, you're the one I want to see me for all the stupid shit I've done. Just like we were before you knew you'd know me, and you know me, blooming up from the ground, 3 rounds and a sound, like whispering, you know me, you know me. Our song, this was our song. I still see the light, I can see them, and the crisscross of what is true won't get to us, 'cause you know me, I could not give up on you. Fog of what is right won't cover us, 'cause you know me, I cannot give up a fight. So I'm 6 feet under, get to us, just like we were before you knew you'd know me. And you know me, falling up from the ground, 3 rounds
like whispering, you know me, you know me. Hortxe entzun dugu Blind Pilot taldearen 3 Rounds and a Sound kantua. Aste honetako bigarren gomendio gisa, musika instrumental pixkat ekarri nahi izan dizuet, Croak Bean taldearen August 10 hain zuzen ere. Nik talde hau kantu honekin ezagutu nuen, eta gerora asko entzun dut, zuzenean ikusi ere bai, eta oso talde berezia irutzen zait, funka, soula, rock psikodelikoa, eta batez ere munduko txoko ezberdinetako tradizioa duen musikan hasten dituztela esango nuke, eta gainera baxu oso erakargarria dutela esango nuke. Niri behintzat lehen kolpe horretan baxuak erakarri ninduen. Oso inguratzen zaituen soinua sortzen dute baxu linea horiek, eta gainera gitarrak nahiko garbiak dira, efektuz beteak esango nuke, eta instrumentu hauek alako indar narratibo bat dutela esango nuke, izan ere esan bezala ez dago hitzik, orduan baxu eta gitarrek presentzia asko dute. Con todo el mundo izeneko albumean aurkitu dezakezue kantu hau, eta benetan Croak Bean izeneko talde hau izugarri gomendatzen dizuet, musika instrumentala, esango nuke ez dakit edozein momentutarako, baina ia edozein momentutarako aproposa eta ezoikoa, beraz, ea gustatzen zaizuen Croak Bean taldearen August 10 kantua.
Hortxe entzun dugu Kruak Bin taldearen August 10 kantua. Aste honetako 3. gomendioan Jose González ekarri nahi izan dizuet beste behin, izan ere aste honetan disko berria kaleratuko duela adierazi du, edo esan du, eta hori beti da berri ona musika zaleontzat. Ona lehenagotan ere ekarri izan dizuet, Jose González gaurkoan Cycling Trivialities kantua ekarri nahi izan dizuet, izugarri maite dudalako eta bere Local Ballet 2021 garren urteko albumean aurkitu daiteken harri bitxietako bat delako. Jose González, jakingo duzuela da, behin baina gehiagotan ekarri dutena, kantautore sueziar argentinarra da, bere estilo minimalista eta gitarra klasikoan oinarrituta duen estilo gatik ezaguna, eta oso barnela begirako ahotsa duelako, ahots berezia, eta diskoetan esango nuke gainera harmoniak lantzeko modu berezia ere bai, Benir izeneko diskoarekin egin zen ezaguna, bertan daude bere kanturik ezagunenak, baina diskografia oso aberatsa eta ederra etorri da ostean. Beraz, bere zale guztiok, irrikitan gaude datorren diskoak zer eskeniko. Hori dela eta ekarri nahi izan dizuet, aste honetan 3. gomendio gisa Jose Gonzálezen Cycling Trivialities. Hementxe duzue. Without regrets, different now. Every step is like a mile. All the lights seem to flash and pass you by. So, how's it gonna be when it all comes down to cycling trivialities? You don't know which way to turn. Every trifle becoming dangerous. All this time you were chasing dreams without knowing what you wanted them to mean. So, how's it gonna be when it all comes down to cycling trivialities? So, how's it gonna be when it all comes down to cycling trivialities? Who cares, say, 100 years from now, on your small steps, all your shitty clouds? Who cares, say, 100 years from now, we'll remember all the players, we'll remember all the clouds. So, how's it gonna be when it all comes down to cycling trivialities? So, where is this leaving me when it all comes down to cycling trivialities?
Recycling triviality. Recycling triviality. Recycling trivialities. Recycling trivialities. Recycling trivialities. Recycling trivialities. Recycling trivialities. Hortxe entzun dugu Jose Gonzalezen Cycling Trivialities kantua. Aste honi amaiera emateko nire ikasleek egindako gomendio bat ekarri nahi izan dizuet. Ez nekien, baina dirudienez TikToken estanda egin duen kantua da hau, eta gazteak gaur egun hala kontsumitzen dute musika, baina sorpresa ederra izan zen. Beraien gomendioak ez zaizkit beti asko gustatzen, baina hau benetan erakargarria egin zitzaidan, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet ona. Di-Jo izeneko proiektuaren End of the Beginning kantuaz ari naiz, eta Joe Kiri aktore eta musikari estatu batuarraren proiektua da Di-Jo hau. Eta telebistan lan egin du eta dirudienez tipo ezaguna da. Asko gustatu zait kantu hau, izan ere synth pop ukituak aurkitu dizkiot, baina soinu nostalgiko edo 80garren hamarkadari keinua egiten dion soinua ere iruditu zait. Akaso oker nabil edo erratuta nabil, baina izugarri erakarri nau kantuak, oso laburra da eta oso berezia be zentzu guztietan. Batez ere melodian arakatuz 2022an kaleratu zuen Decide diskoan aurkitu daiteken kantua dela ikusi dut,
Eta esan bezala, oso famoso omen da, beraz, ni bezala orain arte entzun ez baduzu, gaurkoan hemen aukera. Aproposa iruditu zait, aste honetako gomendioetan azkena izatea, asteari agur esateko, eta zuei besarkada handi bat bidaltzeko. Entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar. Hemen txeduzue, Dilloren End of the Beginning. Just one more tear to cry, one teardrop from my eye. You better save it for the middle of the night, when things aren't black and white. And the troubadour, remember 24. I wave goodbye to the end of beginning. The song has started now, and you're just finding out. Now isn't that a laugh? A major sacrifice, but clueless at the time. Enter Caroline, just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. I wave goodbye to the end of beginning. Back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. Oh, I wave goodbye to the end of beginning. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Como gasto papeles recordándote. Entzuleo goizeko 11:28 minutu, eta oraindik gure gaurko urrengo gonbidatua aurkeztu aurretik, Mai Gorostiaga Pozorekin tartetxo bat hartu nahi dugu, Ahoz-aho jaialdiaren inguruan aritzeko joan den astean, lehenengo abia puntu ziren hitzorduak eta aipatu genizkizuen, baina Ahoz-ahok aurrera darrai eta, azken egunetan esan dezakegu Mai nolabait protagonista Estrella Ortiz izan dela. Bai, askotan eguraldiarekin bezala, kaitz handi bat datorrenean edo izena jartzen diote, eta gure jaialdian ere, horrelako asteburu ditugu, Estrella Ortiz urakana pasada gure jaialditik, eta, liuratuta zoragarria izan da bere bisita, emanaldi guztik bete eta Arrasaten, Elgoibarren, Hernanin, Berazubi auzoan Tolosan, Eskoriatzan, eta hori bakarrik ez, zeren izugarrizko ikastaroa eman zigun, El cuerpo del texto, testuaren gorpua izenburuarekin, eta ikasle guzti, ez dakit, etxeko lanpio batekin joan gara etxera, hori, pixkanaka bateratzen hortik zuku guztia, ez? Nola identifikatu testu baten gorpua, eta nola aberastu testuak gure gorpuek. Si miro un poco afuera me detengo,
Hau jaialdia martxan dugu eta Maik egin berri duen hausnoraketa bezalako une ederrak uzten ditu. Baina, tira, guke nolabait asteburu ontarako itzordu potolo baten inguruan hitz egin genuen, lehen Gorka Santesteban entzule eta lagunak txatean ere jarri du, bere plana larun bat ontarako horixe zela, Ordiziako plaza nagusira joan, Garagartza plazara joan, eta gertuko magia kale ikuskizunean murgiltzea, eta hemen, elkartu dira nolabait oraina bat diren euskal magiaren bosti zen. Bai, urtero iten dugu horrelako ekimen bat, Ordizian, Garagartza plazan eta plaza nagusian, batzutan izan da, ipuinak kalera, ipuin poteoa antolatu dugu, pasaden urtean Kamixi bai txango bat antolatu genuen, eta badera igual ja bost aldizola antolatu dugu, gertuko magia. Aurten bost mago euskaldun gaztek, oso onak direla, hemen aipatu dugu behi baino gehiagotan, belaunaldi oso polit bat datorrela euskal gazte magoen artean. Neko Gutierrez, Mari Arandia, Asier Saizar, Oier Jurado eta Bainatzu Izarreta. Bost artista puska, ibiliko dira terrazatan, maiaz maia, bere truko, bere magia, nik eskaini guztiai, ipuin magikoak izan behar direla, historio txo baten barruan kokatu behar dituzte beraien jokuak. Eta izaten da, atxalde superpolita, batzuk ez dakite horri dagoela, eta sorpresaz harrapatzen dietela, hori xerita daudela zeze hartzen, eta bapatean mago bagerturatzen da, truko bat dio, eta gero akaso beste bat, eta beste bat. Beste batzuk ordez, badakite zer dan, eta gerturatzen dira, eta joten dira terraza magoen atzean, edo, ez dakit, baten salia badira, bi aldiz o hiru aldiz ikusine diete, ez atxalde polita, familian disfrutatzeko, magiarekin liguratzeko, eta historiotxo berriak ezagutzeko. Etxeko lau paretetan Eta hozak izango duen bideo horretan, larun bateko itzordu hori aipatu dugu, baina nolabait Mai, datorren astearako beste protagonista handi bat dator, gainera bigarren kafean gurekin izan genuen emakumea, Ifigenia Kakridoni greziarra, eta tira, biran izango da, Arrasate, Ibarra, Irura, Iruña, eta besteen bate tokitatik. Ifigenia Kakridonen urakana dator urrengo astean, eta egon zan gurekin, eta egongo da gurekin, jaitzegin da berarekin, eta Ifigeniak, errepikatu nahi du, beste bigarren kafe hartu nahi du gurekin, eta horrengo ostegunean bizitatxoa ingo digu, hemen estudiora. Aurtean Ifigenia Kakridoniri jarri dugu Odei Arregi, euskal kontalarekin batera, bakizue jaialdian askotan antolatzen horrelako binomio fantastikoak, izena Rodariri omenez, eta binomio fantastiko hauetan, ikus dezakegu euskal artista bat euskeraz narratzen, gehi kanpotar artista puska bat, kasu honetan Ifigenia Kakridoni, gaztelaniaz kontatzen. Oso ondaritzen du gaztelaniaz Ifigeniak, eta egon zanean, euskerarekin, ez dakit, beintza saiatzen zan, eta gogokin, ez dakit, horrelako zubiak erikiten dira behai kulturen artean, eta beste kontatzen digu Ifigeniak urrengo estegunen. Ozago jaialdia bizi eta martxan da entzuleok, Mai Gorostiega pozo badan, nolabait jaialdi honen motorraren zati garrantzitsu bat, eta ilusioz eta indartsu hariko dira datozen asteetan, guk eta artetxoak hartuko ditugu, mundu esotik eta Euskal Herritik noski ahozkotasunaren jaialdi eta itzordu mugarriko den honetan izango direnen hausnarketak jasotzeko, eta noski Mai Gorostiagaren ahotik astez aste ere, gertatzen ari den guzti hori ezagutzeko. Goizeko 11:33 minutu gure horrengo protagonista segituan hemen bigarren kafean. Ikusteko egiz, bihar berriz ere
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Feten, Xixongo haur eta familientzako arte eszenikoen nazioarteko azoka, haurren arte eszenikoen sektoreko profesionalen topagunen nagusi bihurtu da. Egungo eta etorkizuneko ikusleen lehentasun eta joeren laborategi bizia da jaialdi hau, 1980tik ospatzen dena. Bihar amaituko da urtengo edizioa eta egitarauari erreparatuta zera topatu dugu. Leku berezia eskaini dietela euskal artistei. La Pez, La Tentación, Mari de Jon, Teatro Gorakada, Marmar Teatro, Zirko Zaurre eta Zirkus konpainiak edizio honetako programaren parte izan dira eta gure lorraldea ordezkatzen duten proposamen berritzaileak aurkeztu dituzte. Bertan izan da Imanol Suso, Zirko Zaurrerekin, eta pentsatu dugu, horrelako jaialdi bat gertutik ezagutu nahi dugula, naiz eta urruti xamar dugun kilometro aldetik, beraz, gurean da, jaialdia hitz egiteko eta baita bere ibilbideaz eta esku artean dituen proiektuetaz. Imanol Suso, egunon? Bai, Imanol, egunon? Badirudi ez dugula Imanol entzuten, edo berak ezkaituela gu entzuten, segiton saiatuko gara konpontzen. Tira, borain bai, Imanol Suso, egunon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Kontua da, 360 kilometro baino gehiago daudela Xixoneraino. Ez dago, dileia, ez da? Claro. Seinale akosta egiten da. Claro, horreti dago Xixon, egunon, Imanol, zer moduz? Kaixo, egunon. Ondo, etxerako bidean orain, furgonetan gabiz. Etxera hueltan, Xixonen gozatu ondoren, Fetenen egon ondoren, kontatu iguzu, ze sentsazio, zer modu zibili zareten, eta zer topatu duzuean, guk esan dugu, aurre eta familientzako arte estenikoen topagune oso garrantzitsua dela, eraz, jakin nahi dugu, zer topatu duzuean? Bueno, gure kasuan, atxo gauean egin genuen gure ikuskizuna, eta, oso pozik. Urduritasuna, baina gero oso ondo, oso pozik. Eta azokan zehar, ikuskizun asko, lagun asko bebai, eta pila bat gauza. Egunon, Imanol, zemuz, haupazuek. Haupa mai, egunon. Aurten uste dut azpimarratu behar dela, sareari esker, baita ere eskena, artekale, Euskal Herriko dantza profesional elkartea, Euskal Zirko elkartea, eta unimari esker, ez dakit, baino potente izan da Euskal Herriko presentzia Fetenenen, eta ez zubiak edo eskaparate bihurtu dela, ez? Bai, Euskaldun asko zeuden, eta azoka denez, horre elkartzen guztiok, egotera, eta esan duzun bezala zare bat sortzeko. Egon zarete horrelako bileratan edo hitzaldietan, eskaini duzu ez panorama dagoen Euskal Herrin ere?
nire kasuan ez, artista bezala joan naiz, baina bai bulegoko pertsonekan egon dira hitz egiten, gure ikuskizunaz hitz egiten eta lan egiten. Ardatzak jartzen, ez? Etorkizuna, nola lotzen dut gaiak, Ona naiz, Loturekin aditua, Ardatzak izenburua dutzuen ikuskizuna, nik goatzen naiz, goain dela, urte eta piko do bi urte, privilegiatu gutxa izan nintzen, eta ikusi nuen lehenengo ardatzak ikuskizunen barruan, ez? Eta nola beraztu da ikuskizuna, eta jaibilitakoa, nola izan da ardatzakin prozesua? Ardatzak hasi zen orain dela 3 urte gutxi gora bera, eta lehenengo ideia zen ikuskizun bat egitea diaboloekin. Hau da, diaboloak protagonistak izatea. Orduan, hasi ginen hor pentsatzen, nola egin, zer egin, eta hasi ginen, esaten, kutsatxo batzuk diaboloak botatzeko, kutsa bat diaboloa botatzeko, eta estruktura bat igotzeko eta altuera desberdinak izateko, estruktura. Eta pizkanaka, ardatzak sortu zen. Bai, nik irakurtzen sinopsia, haurtzaroko oroitzapen polita, pilotazi puskarriga edo txapak ere ez ziren falta, ez? Ni guatzen naiz, nire jobaren komunioan, norbaiteko paritu zion diabolo bat, eta deno probatzen, deno pizkat egiten, jolasten, eta bapatean etorri zan nire ama, eta esan zuen, utzi pixka bat, eta ama, utzi, hau zeba. Eta diabolo hartuta, denok hau zabalik gelditu ginen, zeren bera txikitan jolasten zuen, eta badirudi hori ez dala azten, ez? Esan dezakegu diabolo dela igual malabarren artean, herrikoiena, edo popularrena. Bai, ni hasi nintzen diabolo batekin, 7 urterekin. Jolas bat bezala, eskolatik irten eta diaboloarekin aritzen nintzen hor plazan jolasten. Eta gero jolasa da, baina niretzako bai nola esaten da, lan egiteko erraminta bat da, gaur egun. Mai, egin diazu gaztelaniaz esaten den recuerdo desblokeado. Olako bat, eskolan, jolas orduan eta honetaz ere hitz egin dugu irratian, asko banatzen dela espazioa, mutikoek futbolean jolasten dutela eta neskatuak geratzen direla iskin batean, eta nik banuen gelan mutiko bat, ez zitzaiona futbola gustatzen, eta orduan, ez zuen futbolean jolastu nahi, hor geneuzkan, bazkalosteko ordu horietan, eta han non agertu zen egun batean diabolo batekin, eta izugarria izan zen, batean hainbesteko zirrara sortu zigun diaboloak, futbol partida ere eten egin zen, eta futbol zelaiaren erdigunean, jarri zen nere gelako hasier, bere diaboloarekin, eta denak inguruan begira. Eta aztutan neukan, zenbat gustatzen zitzaion nere lagun honi diaboloa, eta orain ekarri didazue burura, izo, hasi eskerrik asko. Eta gaur egun eskerrak zirkoa bihurtu dela, gainontzeko bat, edo ofizialki eskoletan, Imanol, pozik horrekin ere. Bai, diabolo eta zirkua sartzen ari da hor pizkanaka leku desberdinetan, eskoletan, hor Bilbon daukagu zirkoz aurre gure espazioaren eskola bebai, eta topera bai. Eta pixka teknikoki hitz egiten, zer egiten du berezi beste malabarismo tekniken alderatuta diaboloak? Diaboloa, desberdina da, pilotekin eta mazekin konparatuz, bi gauza dituzu, alde batetik soka eta makiak dituzu, eta beste alde batetik diaboloa. Orduan, pila bat gauza egin dezakezu. Eta gero, gehitu, 2 diabolo, 3 diabolo, airera bota, edo lurrean egitea gauzak, mugimendua, pila bat.
Bai, nik ikusi, baita ere pentsatzen dut evoluzio bat izan dela, zirko ikuskizunetan. Garai baten akaso, diabolo hartu eta erakutsi zure trebezi guztik eta zure truko guztik, eta nik ardatzak ikusita da super poetiko, horren atzean dago koreografia oso neurrituta eta poesia asko dago ikuskizunaren atzean, ez da? Bai, ikuskizunean zehar, hainbat ahots entzuten dira, eta, esaten dute, zer da diabolo bat, zer da zirkua, zer da gure bizitzako ardatza, eta bai, ez da, egitea truko bat listo. Nahi dugu zeo zer kontatu, zeo sentimendu bat provokatu. Eta lortzen duzu, lekuko izan nahi. Gainera Jorge Silvestre zuzenduta, pentsatzen dut hori ere opari bat, askotan, segun horrekin zaude proiektu batean, bihurtzen da masterclass baten saio bakoitza, ez? Bai, gure zuzendariarekin, da Madrilgoa da, berak zirku konpainia bat du, 9-1, eta bera esperientzia asko du, egonda Gandini konpainia, malabarista konpainia handi batean, bebai Soleil zirkuan egonda, eta, berarekin egotea, lujo bat da, bai. Lujo bat pentsatzen dute bai, zure kidea, ez? Porque Gorka Pereira ondoan izatea, ez dakize, oso exigentea da, oso artista puska dela, badakigu denok Euskal Herrin, baino baita ere, pixkat ikizmikiz edo ez dakit, ez? Edo perfekzionista, esan dezakegu, ez? Bai, pila bat urte da, matza hor, malabareak egiten, eta zirkua, eta, ezagutu ginen, Bilboko espazio batean, kukutza ditzen zen espazioan, hor zegoen koblakari taldea, eta han ezagutu ginen, eta ni 10 urte, 12 urte gutxi gara neuzkan, eta gero nire irakaslea izan zen. Orduan, irakaslea, eta orain lan egiteko laguna, ez da, lakidea. Orduan, ezakitolako sorte edo, privilegio bat da. Flipatzen ari, 7 urtekin hasita, 10 urtekin koblakarin, supergazte zara, baina superformatuta, ez leheno ipatu ditau magoak, ez? Mago belanaldi gazten osonak direla, eta baina baita ere zirkoan bazaudete, ez? Gazte batzuk superpreparauta. Bai, pila bat gara, hor gaude, eta asko ensaiatzen dugu, asko praktikatzen dugu, hori artista izateko eta eszenatoki batean egoteko. Imanol, eta etorkizuna begira, zertaz ari zarete, zirko zaurrek, seguro que zerbait dago hor laborategian ateratzeko zorian, edo, ez zarete geldirik egoten, así que zeo zer egongo da, ez? Orain justo, buruan hor pila bat idea, baina orain, ikuskizun honekin nahi dugu disfrutatzea, bolo asko dukitzea, eta horrekin gaude enfokatuta. Eta gero espazioan, eskola daukagu, eta laborategia, han asteartero elkartzen gara hainbat malabarista, praktikatzeko, egiteko malabareak, eta sortzeko. Mila esker, Imanol, zorionak zirko zaurrei, zorionak Euskal Konpaini guztiei, gora zirkua, bidaiona izan bueltan, eta ez dakiz sagardo ekarri duzue, baina dastatuko dugu. Zeo zer daukagu hemen probeta, zeo zer. Mila esker, eskerrik asko. Honegin. Karetik ematen du la bankada, kala, kalizkara dakar, beti zaude ondoko kalakan, kalakan, lere, beti ondoko kalakan, kalakan. Kontakataka, kontakatilu, kontakizuna kontatzen, kontakataka, kontakatilu, kontakatilu.
mate, kontakataka, kontakatilu. Kontakataka, kontakatilu. Kontakataka, kontakatilu. Ba, gu ezkara kontakatiluak edo bai, baina kontatzeko zerbait ere badaukagu azken minutu hauetan, Goiuri? Bai, bila, probestuko dugu azken tarte hau esateko, asteburu honetan, kioskoetan, korrikako petoa lortu dezakezuela, gara egunkariarekin, zelena aipatu dugu, ea korrika egingo dugun ala ez dugun egingo, gure lankide garazi eta ibiliko direla, garazi eta salba ziren, ez da, ibiliko direla furgonetaren atzetik, furgoneta barruan, furgoneta gainean, ez dakit non ibiliko diren, baina antxe kontatuko digutela zer egingo duten, eta guk entzulei kontatu nahi genien korrikako petoa eskuragarri egongo dela asteburu honetan, otsailaren 28tik martxoaren 2 Euskal Herri osoko 2000 kiosko baino gehiagotan, eta erosi dezakezuela bertan egunkaria eta petoa lortu, eta oso garrantzitsua da, ze gero petoarekin gure errepideak eta kaleak eta Euskal Herriko mapa osatuko dugu, horrela kolorez beteta. Prezioa, gara eta petoa, uste dut 8 euro horrelako zerbait direla, eta noski dirua aekarentzat bideratuko da, eta oso polita da petoa, kolore asko ditu, eta nik deialdia egin dizuet, joateko kioskotera, eruzta petoa. Asteburu honetan kioskoetan, korrikaren petoa, eta gararekin batera 8 eurotan, eskuratu ahal izango duzue, aekak eta garak egindako akordioari esker. Eskatu zure petoa, kioskoan, eta jantzi, Goiurik esan de bezala, edarraskoa delako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta entzuleo, gaurko saioaren hasieran esan dizuegu, Bengo eta Olaia Intziarteren berriena kolaborazio hori, iristekoa zela, eta tartetxoa dugunez, zuekin elkarbanatu nahi dugu. Ta beldurri gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko eta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten. Leku asko naroma dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin, etxe bat ez delako, etxe ez bada zuekin. Hemen gabiltza berriro, bastarra txalde baten, eguzki deuria bino berdin jarraitzen dute, urrezko katia dara mata mona nomenez, zagalduta banabil zuekin galdu nahiko nuke. Kanta hau eskertzeko dela, aurpegi berdinako holtza gainean ta taberna zuluan, batea gauden noietan, beldurri gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez dela korazo zuek guazaudete. Beldurri gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez dela korazo zuek guazaudete. Errepikatut behin eta berriz, eta ala ere ezin sinetzi, ez nagoela bakarrik, ez nagoela bakarrik. Irantzi ditugun tragoak kontrako zintzurrera pasa izan direnez, nahasi zaizkidan uretan gazi eta gozoetan ito izan aizenez. Barkamen askenien nahi diot bide lagun zintzoari, beldurrez jokatua dut, inortaz ezin fidatu. Nik zainduko dut zure diztira, zuetzan lasai gora begira, loa oztopatzen digutela da mutuko dira. Beldurrik gabe, etorriko den horrei, pasaritu lesko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat izaneko arazo zuek bezarek. Beldurrik gabe, etorriko den horrei, pasaditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez delako arazo zuek bazaudete. Beldurrik gabe.
Entzuleok, hause Bengok eta Olai Aintziartek sortu dutena, edo elkarrekin kantatu dutena. Beldurrik gabe, eta aizue, 2016a emankorra izango dela aipatu dugu, lehen esan dizuegu. 2016a emankorra izan zen. 2026a 2016aren kutsua ote duen 2026 hau oso emankorra izango zela, baina emankortasun horretan lehen aipatu dugu Janus Lester, aipatu behar dugun beste bat, izaro bera da, ze arkitektura ere, ari da poliki-poliki sortzen, osatzen, formartzen esango dugu. Bai, badator, oraindik ez asko itxaron behar dugu, baina iragarri du berak disko berri bat osatu duela, arkitektura izena jarri diola, eta, diskoa argitaratu eta aurkezteko kontzertu bat emango duela, hori bai, 2026 ari zinen inigo, 2027ko hortarrian izango da kontzertua. Lehenengo kontzertu hori. Asumitzen dut diskoa pixkalena baterako dela, ez? Abenduan. Hori da, 2026an. Bai. Kontzertua 2027ko Durangoko azokako bomba horietako bat izango da. Pentsatzen dut, ezagit abenduko ze egunetan argitaratuko den, baina, pentsatzen dut Durangoko azokarako aterako duela, eta bertan eskuragarri egongo dela, eta jendea joango dela sinadura eske, eta argazki eske. Oraindik ez dakigu asko diskoaren inguruan, teaser bat bai argitaratu zuela, eta bertan zerbait entzun dezakegu. Sokarekin tira sekul ez da zer eraiki soilik egonaz begire. Arrie sokarekin tira sekul ez da zer eraiki soilik egonaz begire. Arrie sokarekin tira sekul ez da zer eraiki soilik egonaz begire. Eta nola ez den ezer eraiki, soilik egonez begira, bera aritu da lan, eta ari da, lan eta lan, diskoa prestatzen, eta baita kontzertua prestatzen, jakin dugu kontzertua berezia dela, tailerrak egongo dira, uste dut arkitektura mundu honetan, pixka bat, disko bat entzutea zaratago, edo kontzertu bat entzutea zaratago, sortu nahi zutela izarokideek zerbait horrela handiagoa, eta tailerrak egongo dira, arte eszenikoetako tailerren bat, jantzitegiaren tailerren bat, maketa tailerren bat. Beraien eszenografia eta jantzitegia, nolabait, elkarrekin osatuko dutela. Hori da. Apetxetuko dut, hori kontzerturako ja sortuta egongo dela, baina horren giroko edo akaso beste kontzertutarako zerbait edo entzulekin batera nahi duela sortu. Birarako gauzatxoak sortuko dituztela, tailerrak egongo dira, badakit erakusketa bat ere egin nahi duela, diskonen inspirazio iturri izan diren irudiekin, eta lanekin, eta dosier horikin guztiekin, baina kontua guztiak guk ez dakigula ondo kontatzen, eta orduan eskatuko diogula bigarren kafean konta dezan. Bigarren kafean izango da izaro arkitekturaren inguruan aritzeko, datorren guztiaren inguruan aritzeko, eta tira bazuek entzuleok. Bihar entzuteko aukera izango duzu, beste 1000 kontu ere izango ditugu, baina gaur agur esan beharra daukagu, isildu mese kantatzen du izarok hemen, eta gori isildu egingo gara gaurkoz. Bale. Mai Gorostiaga pozo aste batzutan, gutxiago ikusiko zaitugu, baina izango zara, hainbate gonbidaturekin, ahoz-aho jaialdiaren, ahozkotasunaren nazioarteko jaialdiaren berri ekartzeko, beraz, laizter arte. Plazer bat, gozatu. Eta Goiuri Zeizarandia, zu bihar arte nik entzuleak agurtu behar ditu egun batzutan, mikrofonotatik kanpo egon naizelako, tartetxo txiki batean, aste betetxo edo. Baina ni hemen. Eta ni ere tarteka izango naiz pixkatu lakierra emateko. Entzuleok, bagoaz, zaindu asko eta bihar arte. Igual berandu nator, antzokitan ezin dago, antzokitan ezin dago. Keep calm and bigarren kafea.